Gaur Zarautzen bildugaren herritarrak, Entzutegi Nazional Espainiarrak zigorturiko 110 herriko taberna eta elkarte kulturaletako ordezkariak gara. Helburu nagusi batekin burutzen dugu agerraldia. Entzutegi Nazionalaren erabakia salatzea. 1936an, fasistek eginiko lokal eta ondasun lapurreta erreproduzitu du Entzutegi Nazionalak. Sententzia honekin, bere jardun politikarako lokal eta bitartekoak konfiskatzen zaizkio ezker independentistari. Herri ahaleginaren eredu dira herriko tabernak. Milaka herritarren ahalegin. Lan eta ekarpen ekonomikoak ahalbidetu du hamarkadetan zehar, Euskal Herriko 10 auzo eta herrik espazio irekiak izatea ekimen kulturaletarako, eztabaida eta militantzia politikorako, eta herri mugimendu eta 11 dinamiketarako. Hori da estatuak desagerrarazi nahi duena konfiskatzearen bidez. Baina, zer da estatuak sententzia honen bidez lortu nahi duena? Ezkerra bertzaleak garaitu duenaren ideia faltsua indartu. Sententzia kondenatorio eta espetxearen bidez, ezkerra bertzalearen ustezko porrota irudikatu nahi dute. Errealitate politikoak eta hauteskunde emaitzek ere ukatzen dutena. Herri honetako indar nagusia izateko bidean der indar politikoari, ondasuna konfiskatzeak ezerezean uzten du porrot politikoaren ideia. Baina lokal eta ondasunen konfiskazioaren bidez, ideia hori edatu nahi dute herri-zerri. Herri eta auzo guztietan egon dadin, independentismoari estatuak ematen dion erantzunaren simbolo bat. Kontrako efektua lortuko dute ordea. Batalla politikoa galdu duen eta ezkerra bertzalearen oinarriari bere lokal eta espazioak lapurtzen dizkion estatu baten ezintasunaren ikur bilakatuko da herrikoen komisoa. Oker daude, ezkerra bertzalearen oinarriak bere lekua izaten jarraituko du Euskal Herriko auzo eta herrietako bizitza sozial eta politikoan. Eta noski, normalizazio demokratiko prozesua azken bururaino eramateko eta independentzia eta sozialismoa eskuratzeko lanean eta borrokan jarraituko du. Hori da gure konpromisoa. Gure herriarekiko betidanik mantendu duguna eta etorkizunean ere mantenduko duguna.